Nik uste frustrazioa, morru hori, barruko su hori izaten dela, ez zaituztela ulertzen. Aprobazio bat bilatzen duzu, ez naute ulertzen, enaiz beraio bezalakoa, danaren aurka jungo naiz. Etxean ere ez didate ulertzen, haien aurka, mundu guztian ere aurka dago. Danen aurka negua. Atentzio deitura bat zan, azkenian. Entzun nazazu. Laguntza behar dut. Pertsonaia bat sortu dut, atentzioa hitzeko. Zure laguntza behar dut. Eta inork ez du ikusten. Emozioak generalki oso nahastuta nituen. Oso nahastuta nituen. Eta hasiera baten erakusten una zen haserrea. Neola haserre mundu guztiakin, neola haserre dena gaizkiro itzitzaiten, neon haserre. Baina gero kontatu nintzen haserre horietzala kanpoa ibei da bakarrikan. Haserre gehien bat nire buruan gan nekala. Zaiola decepzioa nire buruan gan, eta haserre nire buruan gan ez izateagatik aroa perfekta, ez izateagatik aroa zorion txudauna beti, ez izateagatik aroa txikia. Beti poziziona, o zaiatzezana dena ondo egiten, ez ziolako ja. Baina behin batek hartu ziren esatzean aroa. Seguro haserre zaudela? Horren atzen tristura dago, eta nola gizarte honek inposatzaigu haserre egotea, hobeto dago erakutsita triste dut baino. Eta txokin zian, eta zen, ostra, igual ez da haserre nahola. Haserre naho, baino horreratzen tristuen naholako. Fase gatazkatzu bezala ikusi dezakegu nerabezaroa helduok edo helduon bizi honetatik, alde batetik gure ikuspuntutik begiratzen ditugulako. Baina guk esan dugun gizarte honetan, nola helduak ez dituen bere traumak begiratu, ez ditu bere gatazka internoak ikusi, ez ditu bere gabezi emozionalak ikusi, ez da gai ikusteko nerabeak mugitzen dizkion gauza guzti horiek, pista izan daitezkeela bere guzti horiek lantzeko. Nerabezaroa bada nolabait fase bat, gauza berriak bilatzera ematzen, norberaren arrazoien alde burruka egitea, arrisku batzuk hartzea autoritateari aurre egitea, eta normalean froga horiek gazteek inguru hurbilarekin egite dituzte, bereziki familiarekin. Eta parte hori, gatazkatzu bezala bizi izan dezakete familie. Eta hemen gertatzen da gauza oso garrantzitsua. Gure seme-alabek ematen digute ikaragarrizko aukera gure gabezi guzti horiek azaltzeko.